Ez da bere burua, ez dela? Garik idatzi zidan eren egun, jarrikote nizkion koplak Palestinako asuntoari. Esan nion, genozidio bati koplan kantatzea pixka bat zinikoa izan zitekela. Baina, koplak jarri dakizkioke genozidioaren inguruan dauen faltsukeria guztiari, krokodilo malko guztiei, ardilarruz dabiltzan 8 guztiei. Eta santzian, lauzpaboz kopla jartzeko, gehiago idatzi ditut, hainbeste hipokresia dago ze, ez zitzaizkidan kabitzen, lauzpaboz koplatan. Orduan, espero dut etzaizuela luz egingo, saiatuko naiz, amenua izan dadin. 22 kopla berri, 8ari nork igerri. Txalo batzu. Bueno. Palestina agurgarri, Palestina agurgarri, koplak nahi nituzke jarri, ardilarruz janzten diren, 8en ilustragarri, 8en ilustragarri, koplak nahi nituzke jarri, Eba Ferreiraren traza, Eba Ferreiraren traza, Laizter janzten du disfraza, aguanta idazuku bata, Viva Students for Gaza, Viva Students for Gaza, ta hemen ez da ezer pasa. Harremanak tarte batez, harremanak tarte batez, eten zituen WhatsAppez, psikiatrarekin ez dakit, Israelekin behintzatez, Israelekin behintzatez, ez korreoz, ez WhatsAppez, Ebarekin ez dakizu, Ebarekin ez dakizu, gaur soka ematen dizu, eta datorren astean, beltzak bialtzen dizkizu, beltzak bialtzen dizkizu, Ebarekin ez dakizu. Ostiak bere alaxe, ostiak bere alaxe, partitzen ditu alaxe, karameluak errege, bezperatan bezalaxe, bezperatan bezalaxe, ostiak ere alaxe, EH dabiltzeman, EH dabiltzeman, leloaren itzordenan, eman eta zabaltzazu, zabaltzazu eta eman, zabaltzazu eta eman, leloak leloen deman. Sionismoaren loiak, sionismoaren loiak, irekitako meloiak, kontzientziak mugitzen dira, ta batez ere milioiak, ta batez ere milioiak, sionismoaren loiak, aikafpea zaingo germen, aikafpea zaingo germen, tranbiak han eta hemen, gora euskal eredua, Bilbon ta Jerusalemen, Bilbon ta Jerusalemen, tranbiak han eta hemen. Begira nago begira, begira nago begira, Bibliako Zion mendira, ertzainak ikasbidaian, ara joate omen dira,
ara joate omen dira, Bibliako zion mendira. Zer eta lauza plasteko, Zer eta lauza plasteko, nola eman ikasteko, hainbeste Krav Maga gero, lapraste eginda jausteko. lapraste eginda jausteko, Horren beste zaplasteko. Alderdien biosfera, alderdien biosfera, jartzen da hain biosfera, mediatikoki dakarren kostuaren arabera. kostuaren arabera, Bioz gora, bioz bera. Sánchezen buru austea, Sánchezen buru austea, nahi du Israel askea, aitortzen du Palestina, ta maite du emaztea. ta maite du emaztea, Sánchezen buru austea, krokodilo ofenditu, krokodilo ofenditu, gaitza nola defenditu, negar egiten du baina, hortzako doletan ditu. hortzako doletan ditu, Krokodilo ofenditu, baina fascista urteak, baina fascista urdeak, behar ditu euskal progreak, zuritzeko liberalak, soziatak eta berdeak. soziatak eta berdeak, Dira fascista urdeak, Abascalen eta Mileien, Abascalen eta Mileien, izena entzun dut gehien, da zer Stoltenberg, Borrell, Lagarreta, von der Leyen. Lagarreta von der Leyen, Zeinek agintzen du gehien. Gazan Rafantarra malan, Gazan Rafantarra malan, hilkanpaiak dilindalan, bozkatu antifascista, Eurovisioneko galan. Eurovisioneko galan, Hilkanpaiak dilindalan. Jugadak ez nau harritu, jugadak ez nau harritu, zeak uratu ze oinarritu, joan den urteko urriti, non sartu da inarritu, non sartu da inarritu, jugadak ez nau harritu, arduradunak badiost, arduradunak badiost, isiltzen naizta niri bost, jakia ematen dizun, eskuari ez egin kosk. eskuari ez egin kosk, Isiltzen naizta niri bost, zenbat adibide zenbat, zenbat adibide zenbat, ez da bakarrik izen bat, inescrutableak dira sionismoaren sendak. sionismoaren sendak, Zenbat ote dira zenbat, alferrik da amestea, alferrik da amestea, bi estatu babestea, bataren existentzia, ukatzen badu bestea. ukatzen badu bestea, Alferrik da amestea, estatu bat horientzat, estatu bat horientzat, jotzen dut konponbidetzat, ta estatua handi bat, borrokan erorientzat. borrokan erorientzat, Estatu bat horientzat. Ai sionista piltrafa,
ai sionista piltrafa, berriz altxeako darrafa, ta munduko langi